Gasteizko urtekaria. Gasteizko udalaren eta ikastetxeen elkarlanari esker, urtero bezala bertsolaritza eskaini da Gasteizko lehen hezkuntzako ikastetxeetan. Guztira, 20 ikastetxeetan landu dute 2023-2024 ikasturte urtenetan bertsolaritza, hauek dira parte hartu duten ikastetxeak. Toki Eder, Abetxuko, Luis Elejalde, Lakoa Bizkarra, Armentia, Ramon Bajo, Angel Ganibet, Errekabarri, Landazuri, Aiurri Montesori, Sansomendi, Umandi, Adurtza, Ikasbidea, Barrutia, Arantzabela, Abendain, Olabide, Zabalgana eta Aldaialde. 15ean behin landu dugu bertsolaritza 5. mailan. 6. mailan ere ikastetxe trimestre edo hiruhileko bateko tailerrak ere aurrera eraman ditugu. Askotariko ekintzak egin ditugu. Bat-batekotasunarekin trebatzeko jolasak, egun berezietako bertso sortak, Alea aldizkariarekin bideokopla lehiaketa bat, eskolarteko bertso txapelketarako bertsoak, Santa Eskean ere aritu gara auzo ezberdinetan, ipuinak bertsotara pasa ditugu, 6. mailari agurra eman diegu eta oporrei kaixo esateko bertsoak ere antolatu ditugu ikasturtea, errima irribarre salatari amaitu dugu eta ziur gaude hurrengoan gehiago eta ahal baldin badugu behintzat oraindik eta hobeto pasako dugula. Arabako Bertsozale Elkarteak eta Alea aldizkariak elkarlanean antolatutako bideokopla lehiaketak 4. edizioa izan du aurten. Eta aurten ere, izugarrizko jendetza bildu da finalaren egunean. Abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko egunaren bueltan, Gasteizko udalak sustatutako Euskararen astearen barruan, Salburua gizarte etxean aritu ziren sari banaketan, Oiana Iguaran, Unai Anda, Oiane Perea, Aroa Arrizubieta eta Irati Anda bertsolariak. Beraiekin batera, Uxuedia serio izan genuen gai jartzaile, eta Naiara Izagirre eta Intzira Gorozabel izan ziren musikari gisa aritutakoak. Ordu bete inguruko bertso saioan, bertso improvisatuak entzuteaz gain, talde irabazleen, zegozkien, bideo eta sari emateak burutu genituen. Benetako protagonistak Araba osoko 2000 ume baino gehiago izan dira. Beraiek parte hartu baitute Alea bideokopla lehiaketa honetan. Orotara, 107 bideokopla aurkeztu dituzte, gainera, herritarrek milaka eta milaka boto eman dituzte. Horren erakusle izan da bideorik bozkatuena. Aldaialdeko 5. mailako talde batek 3600 boto baino gehiago lortu bai ditu. Beraz, berriz ere eskerrak eman, ongi moldatu zareten ikasleei eta ikasleen bideoak bozkatu dituzuen herritarrei. Arabako 14 urte zazpiko eskolartekoari dagokionez, kurtsoko plater goxoenetako bati dagokionez, apirilean zehar ikastetxeetan eta bertso eskoletan aurrek bertso idatziak prestatu ostean, maiatzean zehar eskualdez eskualde topaketak izan dira. Gasteizkoa maiatzaren 25ean izan zen Zabalganako gizarte etxeko ekitaldi aretoan. Larun bat goiza izan arren, eskoletako bertsolari gazteak urduri, baina kantatzeko gogoz hurbildu ziren Zabalganako gizarte etxera. Giroa poliki berotzen joan zen Gasteizko ikastetxeetako idatzizko lan sarituak eta bertso eskoletako zein ikastetxeetatik animatutako improvisatzaileen bertsoak tartekatuz joan ziren. Amaieran, bertso eskoletako partaide nagusienek, beraien irakasleekin batera, koplaz ofizioka arituta eman zitzaion amaiera 14 urte zazpiko Gasteizko topaketari. Ikastetxeetako aurrek, klasean prestatutako bertso idatziak kantatu zituzten arren, aipatzekoa da eskoletan improvisazioari eta bat-batekotasunari eman zaion garrantzia. Izan ere, ikasleak areagotuz doaz, bat-batean egiteko pausu hori ematerako orduan. Bat-batean bertsoak improvisatzeko metodologia berria da honen erruduna. Ikasleak gai izan dira beraien urduritasun eta lotxak kudeatu eta jende aurreko jarrera lantzeko, kalitatezko sorkuntza azkarra sortzeko eta beste hainbat beldurri aurre egiteko ere bai. Idatzizko eta bat-bateko finalistak ekainaren batean larun batez Zigoitiako frontoian elkartu ziren. Txapelketari bukaera borobila emanez. Saria jaso zuten Arabako Gasteizko gaztetxoek irailaren 7an Ontza Extreme Aventura Parkean izango dute beraien sariaz gozatzeko aukera. Gasteizeko ikasleek arratsaldez izango dute egun horretan aukera. Eta ohartzen garenerako berriz ere zabalik egongo dira bertso eskolak eta datorren ikasturtea beste 14 urte zazpiko eskolarteko bati abiada emateko. 14 eta 18 urte bitarteko eskolartekoari dagokionez, aurten ere 3 finalerdi egon dira finalistak zeintzuk izango diren, erabaki aurretik finalerdiak Kanpezun, Gasteizen eta Aramaion jokatu dira. Eta 3 finalerdi horietatik 6 bertsolari puntuatuenak igaro ziren maiatzaren 18an Aramaioko kulturetxean eginiko finalera. Honakoak izan ziren 6 protagonistak: Gasteizeko Egoi Amabizka, Urko Lafuente eta Samuel Rodríguez, Trebiñuko June Astegieta eta Aramaioko Iraide Onaindia eta
eta Anitza Barrategi. Sei protagonista hauek beraien lana hasi baino lehen, gaztetxoagoek, hau da 12 eta 14 urte bitarteko Arabako improbisatzaileek beraien eskualdekako kuadrilla artekoari eman zioten hasiera. 3 eskualdetako taldeak izan genituen bat-bateko erakustaldi horretan. Lautadatik 4 lagun, kamiseta horiarekin, Gorbeialdeko 6 lagun, kamiseta urdinarekin, eta Gasteizeko 7 lagun, kamiseta beltzez. Beraien erakustaldi eta egin beharreko ariketak egin ondoren, Gasteizeko taldea izan zen garaie, hauek beraien lana amaitu eta gero, aurrez aipatutako 6 protagonisten txanda zen, 14 eta 18 urte bitarteko eskolarteko bertsolari finalisten txanda. Saioa ederki joan zen publikoz lepo, eta saioa amaitu zenean jakin genuen Egoia Amabizka, Gasteiztarra, izan zela aurtengo eskolarteko Arabako txapelduna. Berarekin batera, Iraide Ona India azpitxapeldunak izan du Euskal Herriko eskolarteko bertsolari txapelketako finalean Araba ordezkatzeko ardura. Gasteizeko bertso eskolek beste ikasturte batez martxan jarraitu dute aurten ere. Ikastetxe ezberdinetan jantoki orduetan funtzionatu dugu gehien bat. Bertan, zerbitzua eskaini eta 3. zikloko ikasleak nahi izan duten heinean bertso eskolara bertaratu dira. Nagusien bertso eskolek ere martxan jarraitzen dute. Eta aurrerantzean ere, eskolaz kanpoko ekintza bezala, Amaia zentroan elkarri ikustea espero dugu. Animatu eta ateak zabalik edukiko dituzue. Ez ahaztu, zure gelako bertsoak ikusi nahi badituzu, oso erreza da, sar zaitez gure webgunean. 3b bertsoikasgela.eus, ikastetxeak pestainan klikatu, laukian zure ikastetxearen izena idatzi, zeinaren gainean klikatu, bertsoaren izenburuaren gainean klikatu ezkero, bertsoaldira eramango zaitu. Orain da momentua, zure ikastetxeko, eskualdeko eta Arabako gainontzeko ikastetxeetako bertsoaldietan kuskuxeatzeko. Zuekin egon gara, klasean gusturan, zenbat barre algara, bronka edo gudan. Baina gurrezateko garaia heldu da, merezi duzu eta disfrutatu udan.